Okerkale irratia. Pensaba que yo me iba a morir, ay, hombre. Arrazkaldeon eta ongi etorri beste behin. Okerkale irratira, aspaldian hemendik ez ga pasau, baina opertu digan bueltan gaude Jon. Bai, oporaldi txiki batzu izan ditugu eta mentxe gauz berriz pila kargatuta. Berriz gure sekzioaren hemen misterioen ontziaren barnean gabe murgildurik. Eta gaur, zerri buruz dingo dugu? Zerrak hau garkoen, konta pixka. Gaur Debako herriari buruz dingo dugu. Koño, hori gai zabala daka hori, Bai, pixkat... Jendie gustako zako. Bueno, bertan biziga eta behintzat hainpame matzuko sos esango du, gure herriai buruz. Esan ba. Bueno, zehazten ja, gauza honekin o txarrekin? Ez egin ba. Esat. Venga, honekin hasi. Horra. A ver, Debako herriak ze gauza ondazka. Zer da? Playa? Ondartza politxa, ez bat bakarrik. Marea behia honean bi. O la salvaje, la conocida. Bestia, txukuna. Gero, dazkagu ere, mendiak, hor dakagu. Andut, Itziarren, Arno, mutrikura juten, Arbil ere, Lizarreta ere, hor dazkagu, bentsat, herri asko gertazka mendia, eta gu dazkagu hor, gure gertu gure inguruan lau. Debako herriak, ne ustez dakan xarma da, dana gertu dakaula. Bai. Osa, da herri bat, dazkana hektare asko herri bezala, porque muga asko dazka, baina dena gertu dakagu. Osa, dakagu kasko bat bezala eta accesibilidade oso dakagu. Oila, hostia, dana 5 minutu azekau. Bost, asko jota ama bost. Bai, bueno, ozion bizi bazela eta ondartza gana ezugun, 15 minutu oinez bazkazu. Ama bost, bai. Baina, beste herri batzuk izatea jala oso luziak eta ez da iruna parkau eta gero oinez jun, da autobus bat hartu berdezu beste leku bat, hemen dana oinez. Bai, deban asko jota hola parkau ezkio, osea, dano baten aparkau ezkio hori 15 minutu dauz, porque oziotik hori 5 minutu azio. Orduan, bueno, 15 minutu ondartzaino hori eskertzekoak, hori gauza hona, Urrutu gehatzean gauza karra kanpo fuela da. Bai, porkulo ziok hori. Bueno, kotxean altzea gune, bai. Eta bestalde, bertan zeak, hau, jende jatorra. Hola, irikia eta herri txikiko jendia eta... Danetizio, hor jende misteriotsua, jende... hori, ezagunak, bestia kalian asko hitzeena, bestatu, bueno, noizia minola ikustitzuzu pasan, eta hostia, hoi bizi alde, bai, bizi. Eta izatea, los chascarrillos de pueblo pequeño. Hoi deban topezio, hori toki danetan. Baina, deba herri bat, igual, imaginau, demagun norbait eizo gertau zakola, eta, hori, ahosa kontatzen duan txisme horietako bat, de repente, igual ja, bosoaren ahora iritzean ian, igual ja, entera minutu norbait. Baina, eske hor normatibazio. Hori enteatzen notizi bat eta, hostia. Ala inbiardezu pixkat. Urrengo egondatzeko hau bakarrik etzio kontago, pixkat, tak. Punto añadido. Bai, pentsau, zure ezagun bat, bizikletan erori inda, eta sin más, etorri da ambulantzia bat eramatea, porque rasponaz bat induankan. Bai. Ikusi duan amamaxar batek, bere lagunari, esate dio, kriston hostia hartu dula, eta grabe eraman dutela ambulantzian. Bere lagunak, bere alabai, esate dio, ambulantzian eraman dutela donostira, eta hankamoztu dio bera. Eta alaba horrek, bere kuadrian, grupuan, jarri du, hori, hankan puta dio bera eta hiltziar da, hola. Eta ja, urrengoa izan dio, medikoek ezin izan dutela bere zaratak izerta, akabin da. Ja, ez da. Eta hola izate, ja, de repente, hostia, zema jende enterra du jendiak, eta gero realiadian ez da izaberta. Oite, valor añadido, horra ez da izta poliki pelota bazia hunditzen, eta hau, eta beste bat izatek, danak enteatzeitut notizi bat eta ez da izate, hostia, nik ebatzekit, baina pixka protagonismero azteko, beste zehoz ez hartuko ziotor. Beste, tak, bai, grabe juno hemen da hospitalea, eta ez, grabe dao hospitalean, ez de grabe jutia, grabe uzita, hostia, Yo lo sé en buena mano porque nahi nera ama kontado y todo. Nela gumatek basakiana kontado eta, o sea, su primizia izan ematen, importantia sentitzea.
Orduan, claro. Eta Pizkat alda inberda hor egoera. Latzea, eskelaia jarrita, eta hola izba. Hori ni banitxekin. Eta gero azkenia ez da izagertau, no? Oindala bi asteo izan zan, agertu zala hor, ondartzan, kaiak bat edo, pirago bat. Bueno, hori izan. Ibili izan. Ertzainen helikopterua bueltak ematen, guardia zibilan barkua, ertzainen bi barkoietako bueltak ematen, sokorrista beira, polizia patruiak errepidian da, jendia, zer, eta norbait itoa, eta bakso gertau zan. Agertu zan kaiak bat, eta ertzainak bertara usianean, karo, norbait eta ditu intzuan. Jo, ordu ete duak kaiak arrokan kontra, eta, hori, falta da, ez da, inorrena oze, eta paseoko emakume batek, esan omentzion ertzaina bateri, ikusi zula ordu erdi lehenuo tipo bat kaiakian. Zer gerta, tipo bat kaiakian ibiliko zan, baina hori izan beste kaiak bat. Sí. Bueno, ordu betian, ertzainen bi patruia kotxe, barkua, guardia zibilan barkua, helikopterua, lantxekin osakidetzakoa. Eta que igual kaiak alazea, pelotetan zitxo, sakonetan euski jartzen, kaiak hauspat da, otia. Azkenian ez da ginola bala, jakin zuten kaiaka zeinena zan, omentzan ondarrutar batena, 2 egun lehenuo, juntzian 3 lau lagun kaiakian ibiltzea ez da ginora, eta bat solta mizuten, olaga zuten juten, ez da gizeba, sos gertau zitzaien. Eta kaiaka, ondarrutik hande bara etorri zan. Eta gero pelikula montau zan, ez da gize, eta helikopterua hor itotakoa bilatzen uretan, eta kriston, horiak ez donde zenbolzua, Nei hori kontau ziren, 5 atea ditu ala, eta derrepende 4, eta bat utzik, eta hostia, eta igual, ondartzako paseoko norbaitek esate dizu, bai, ja, bito dia. Bizua zen, matrimonioa zuan, hor, 50 urtekoa gazteizkoak, eta biak itota. Eta horrengo esan hori, matrimonioa bakarrik ez, umia, ziruan erdian, umia, 8 urteko umia. Ze pena, Bai, lastima. Hori, debako txaskarri bak, horiak, grazia bak, pixka. Bai, Camino Santiago, derrepente, Camino Santiagoko bat izango za, da, Orduan ez da baino importa, no? A toman por culo, barrura. Hori zatea geran hiltzen diana bezala, que pobres, 500 hil dian, nola ez dian zure sauna torrutikoa dian, ez da importa. 500 hil dia, que pena, gaizkizio, jonga gaituka faltzea, eta venga, a toman por culo, ja, astu dizkio, ja, 500-ak. Lomo feso. Eta hemengo beste gauza hon bada, niri asko gustatzen zait, gure klima. Hemen dakau, egualdiona, baina esetasunare bakagu, euriaren nahi beste, igual, urtian 375-etikan 350 euria. Bai, mikroklima izatek, Hori mikroklima. Gaina hor, zekau, gurutzako ona, porque guk goizetik ikuste jo. Baina hor, mendaro aldea eta txea egotek, hor mendikatea edo mendia egotituk, hori ere gauza hona, Eta hor, sardinazen lata etortzitu bat. Lehenu, trenian etortzian hori. Hor, intxablia, toalla, kantzotzi bat, baina azpiti gana preparauta, eta... Eibarren interioran, kriston egualdia, eta debara etorri eta erbente eurilla. Aiatzeitu... Guantana porkulo hartze, horren goten nartu eta bueltan. Patatas! Ez, baina ona, porque igual gero zuaz, igual herrio xara o beste lurralde seku batzutara, eta esatzen, hemen bai, eguzkia eta berua bai, baina igual gehiagi, osea, nik askotan falta botatzet kanpora nuanian euria eta hola. Etzio, berdeik. Ez da, dana xikua, dana lautadak eta gaina xikuak. Hemen dazkau mendia, berdiak, eta egualde honeiten duanian ere eharkiote da, eta Sevillan eta goratzak guinean konilera eta ezintzat karian, egon? Zai, 40 gradu, ezin loin, tabernak itxita atzaldeko zazpiretan, baina ze kristo. Potrua izerdi batia. Potrua. Bai, ez da, gurian etzatela, hostia, eta ura? Iturriko ura? Iturriko ura, hori harra, Iturriko ura, eske, ez tezu baloratzen kanpora zuazen arte eta ikustezu, hemengo ura ez da potablia, oze eskasa dagoen. Oineri iragas bat izatzen. Hemen dakaula, Espainia guztiko urik onena. Kampo akuten ganean, afaltzea beti oitu bergala iturriko ura eraten. Porque iturriko ura, botellako ura, baina asko zubiak. Bai. Eta iturrian da fresko. Hor juteiz, iturkalea, eta iturkaleko iturriaziok, hotzotza. Bai, baina segertatzea. Batzutan txipritzina. Bai. Zapatziok eta hola gotatik eta biatza jarri berdi. Pantorrian agor guztita. Baina parte zertat, betikola da. Umiako teia horre globo dagoak hor betetzen da, tak. Gu horrea lepo guten dituan, jode. Globo txikiak eta horre tortzegoan bat, globo hondiakin, beteia. O, estela azken egon izan gendu hor kaukotako kondoioiek 5 urte kartera erotianak. Horre urpila lortu aldek. Eta bueno, ez dakit, gauza hona más o menos
Oiek, no? Taberna asko dazkau. Taberna bai, baina jatetxiak ez. Jatetxeak, Jatetxiak gauza hostias. txarretan, esan beharko genitu. Bai, hori gio jarriko jo, vamos a meter Bai, caña. tabernak, hain bertan ambientia, hola, Aitor iriki dutenetik handa plazan, hor buruzuri, ja, Aitor top- protagonismoa irazten Aitor dizia. topez jo, Jagobare jota fuego lan Jagoba, hor buruzunin, bai. Jota zuibiltzea, egurrian. Izerdi bat. Eta plaza sarrian, hor kapekuak ere iriki dute hor txutxean da hori, eta ez da gini, txutxe baino nik uste dut zerrezak eta gehiago salduko itula. Ez da, nik horrek uste hor problema eukidu, overbooking eukidu, zera, lamikon, hor pizzeian, hor sartzen zan, ni yo quiero un poco de pan de pita o un durum, eta de repente, barruan asomatzen pertsona amabi, sartuta, hostia. pelikulatik usten. Eta gau, hor pentsa hori, ostia, zeingo jugu gamen beste bos hartzen baia, jaetzek autokiri. Orduan, beste lokal bat hartu behar du. Ze montako jo? Aurrian dake, Antxono, Sandra Nikua, Ba, beste hori. izan da neku, Ba, hueri kompetentzia ingo llego. A toma por culo, hartuko ju plaza zarrian, da danba. Eta hor beste berrota mazatuko isku almazenea. Eta hor, egoitu, karameluak indai, taka. Igual, osea, morenitu egiten, no? Ah, morin, O, klar, gero, babak. odole maieta mateko, morintuak. Babak eta morak hor, Dolores Elagazien, el legado de las babas. Ostia. Hori bueltako biharrian babak Bai, ematen zizun da. Igual honek ere berdinen, berko? Hala, amar sentimo potruak, hartu amar baba, ega. Amar sentimo ere ezat. Eta, ba, hori esan dugu, jatetxiak falta motatzea. Osea, jatetxiak como tal, tabernetan ondo jatea, egia esan, bastante tabernetan ondo jaten dugu. Bai. Baina jatetxiakola baskari handi bat iteko edo bodak iteko, lo que sea, de batik gana taberzea. Itziarra, komereiz. Bai, porque bordatxon entreke hori gertauzan zutian atestak ize, txomin itxizeben, urgain, zauzen danak itxi dira. Urgain jarri ikustuen kartela, alquila, vende, se hace lo que sea, o bodas, bautizos y comuniones, falta de gor, kartela hundilla ahí. Bai, se alquila, se vende y se traspasa. Se traspasa, jo, irura batea, combo. Urtian se regala, igual. Rasca y gana. Hor jarriko ye, rasca y gana. Bai, eta jatetxia bakarrik ez, hotelak, bai. Bai, Jo, joen. gurasuak eta beti biltzen janean hitz egiten da, deba izan denakin da, bere garaian igual 6 o 7 hotel da, Hoi beti entzute, eta guain torte. Orkesier Hotel Egañel, Hotel Monreal, eta Monreal, no sé qué, eta ez dakizen bat zauzen da, baina, claro, lehen ikuste diru gehiago zahola, bueno, bintzat kanpotikan Diru gehiago etortzen. udati argeio etortze zian da, bertan diru gehiago lahatze zeben. Guain zia, Camino Santiagoak, where can I go to sleep? Bai, to pentsatze, sleep, a pero... ver, daka, kioskua, paseo kubiertua, eskoleta, Kioskua ez, COVID garaietan kioskua botello aiteko zan. hori, galdetze ziuten, perdona, ¿dónde está el bar kiosco? Bai, el bar kiosko, ze bar kiosko, izesetik honek. Bar kiosco. Eso es el after. Bai, Can I sleep in the kiosko? Kiosko, No, no, you can't. Kiosco This is a is puff, for puff, drinks. after. Drink a lot of alcohol. Only alcohol. Alcohol. Only alcohol, no drugs. Drugs no. Drugs No gustan drugs. No. Drugs no. It's dangerous. Dangerous. Ja, hotela, dakau sumardi, baina Pensio txikia. pensioa, 7 habitazio eta beti tope, zio. Tope, ahí Tope. se está manejando mucha viruta, Bai, bai, hor. Full, urte osua. Hor sozai, ja, triki. Bai, oain iriki berdia, ez da egite, zea, kresala, Bai, bueno, kresala, obrako, planuak o lo que sea, ideia da urrengo urtean irikitzia. Urrengo udan. Así que, bueno, a ver, zemat urte du eta pia eta, zazpio, Uta izanek, abandonauta, zazpi sortzi. Horre hotela izan zan, hor bitxartian, Izan zan hotela, baina. mendiguekin, ez da. Bai, bai, gaina, hori kuriosu izan zan. Autogestión. Bai, baina, kuriosu izan zan, porque, claro, hotela egon zan urte batzuk itxita, eta solo subsistio, jatetxiak. Eta ja jatetxia, behin betikoz lagazutenian, lagazeben itxita, azken egunean gauza mesela. Eta zeintzu den, hijito batzuk sartu zian lapurretan. Bai. Eta lapurtu zituen, telebistak eta baliozko gauzak. Eta ikusi honean inorrek ezuela izerrin, osea, ikusi dugu lapurtu diguzuela, eta ez du inorrek izerrin. Urrengo bastian bueltatu zian, tetxoko kabliak etanak eraman zituzten, eta lagazuten dana, hori, etxun potorro. Etxun kristo. Bai. Eta gero ya, herriko jendeak esan zuen, bueno, pues, antes de que se pierda esto, hartu ingo ditu, mobiliari bat, eta seak, eta... Bai, herri xantza bintza, nola... Jo, lokaletan da ikuste zian, hola, kresala, hotel, número de habitación 22, eta hola gue. Eta gero, zer gertau zen? Sartu zian hor bi eskale,
Eta esan zuten, bueno, Toman por nik hemen businessa ikusi diat, ya que no hay hoteles en Deba, bai, abro jo. con dos cojones. Bai, orduan, intzuen okupau hotela, eta, bueno, gure belarritaren iritsi zana zan, que dos, que eran los que manejaban el cotarro, jarri zituzten habitazio guztietan atiak kanauekin, eta alkilatzen omen zuten habitazioetana gaueko 5 euro kobratzen beste eskale batzuei. O bueno, pobriak, o bueno, hansa ozen jendiai, orduan, esatezu, jode, hau tontua estek. Gente de negocios. Baina egun baten segertau zen, claro, hiek asko drogaditu hasian. Ja. Osea, erretzen zuten heroina, eta eskutatik jun zitzaien, zu hartu zuen, Hostia. habitazioak, bomberuak, ertzainak, toda la hostia, ordun, gero ertzainetatik bialdu zen agindu bat ez dakitu da letxera edo estatura, esaten, hotel hori baldintza bitan ezintzala egon, Hostia, niko nire. orduan Javiekin, bai, ni badakit, ni danataz enteratzen naiz, eta bakizu. Ba, itxe izango izea, gero, txismorre bietako, gero, Bai, bombilluak, los geos. Bai, etorri zian, bai. Biltzian, hor. Oratio, etorri zian, tesegin baina mitikan. Betarokoak endu eta esteik eta piar. Bai, horre. Ez, baina, bai, eta kontakta zuten Javiekin, ziala usteet Banco Santander, eta ez dakit beste bi banko edo, Banco Santander fijo, eta, ba hori, obligau ziten, tapiatzera, eta egun batzuan gaina usteet segurtasuneko pertsona egon zala gauez, eta plan guardia egiten. Seguritaseko zea kartelak egon ditu, baina... Baina, padre el pego, gure lokalia mesela, seguritaseko kartela hartu nun baitetik, hor jarri eta kamara hongo basan mesela iteko. Eta hori, egon da tapiauta, ez dakizin bat urte, aurten arte, eta oinasi dia, eta ber, euren urtean amaitze egin. Ondo, a ber. Bai. Gero, beste punto negatibo bat, bueno, niretzako bintzat, euskalkia falta edo. Euskalkia? Ez pentsa. Niretzako importantia, porque zuguten zea Elgoibar Tibarna eta Elgoibar, Eibar, eta gero Mondran eta Bergaran, Soraluzen, bakoitzaka bere izkera. Eta guten zea beste kostatikan, Mutriku, eta gero ja Ondarru eta hortikan, ja Bizkaitxarra. Eta gero, debatikan itziarrea, Zarautz, Arrua, Zumaia, eta hor, ja, Ika, Getaian ebai. Nei, Zarauzko irakasliak, Euskaldeko irakasliak ez da ezin ba, gauza kuriosua dala, eta hori ere, ostra. Nik uste indegula deban kortapega bat danetatik handa, baina, kanpokoak ez dute guregatik, debarrek dakaula gure euskalkia, baina euskalki propioa ez dakau, osea. Da un mix. Bai, da mix bat danetik hartu egula, eta bueno, aparte, gazteleraz pila atiten da. Bai. Gaztiak mesedez, euskeraz gehiago, Guk ere, hola, erderak bastante botatzen ditugu, baina ni bintzat euskeraz, itet izketan izan mundu guztiak. Normalian euskeraz. Bai, esken erekin normalian izan mundu guztiak euskeraz. Bai, tontakiak esaten bizkiu, bai, igual batzutan. Tontakiak euskeraz, erderaz, inglesez, frantzesez, daniani. Baina, ez dakit, niri zoze falta zaitu. Nik, ikustetenian, igual Durangar bat edo, esate, eze politxa hor, bizkaira hori. Itzeiten entzute eta, hau, Bergara aldekoa. Bai, babakizu, ojuergan, taka hor, norbaiti esautu eta, zu hor markinakoa, zeakoa, lekitxerra. Azpeiti eta askoiti pariantza. Azpeiti ere, ez dizuen bidea ematen azpeiti arbaten izkera. Eta alare, euren artiane diferentia. Bai, bueno, hemen ere jutezea itziarrera, baina askotan igual, nizak egiten, doixako batek hor, baseritikan atein ez danen batek, igual daka kriston ika itxia, eta igual ez diozu bat ulertzen. Bai, hori la hostia. Baina, bueno, gaur egunean debanek mixa hundia zekau, kanpotarrasko etorri dut, igual, ba, euskelkia, ba, ez, baina... Senegaldarrak euskeraz diferente iti, eta... Bai, euskera elantia, Batzuk, jode, hemen... Sorpreten. Hemen jaio diana gazkenian, gure zela ikastu dute, hori ondo da. Eta, geho, beste gauza oso txarrak hauna, aparkamentu falta. Hostias. Claro, herria azten nahi da... Tema delikao. Herria azten nahi da. Eta, dago, aparkamentu falta kristona, eta etxe falta kristona. Pero, claro, igual gaztian egite independizau, baina, ez da honua jun, porque dagoz, etxe gutxi, asko zarrak eta oso garesti. Bai, geozta garesti, jo, sabek? Bai. Moain sorteu ezekau, ostiralian. Bai, bagizu, eman behar zio laudaletxeari World Guinness Record. Bai, Bai, hostia. A las casas con más tardanza del mundo. Bai. De la historia. Asi zanetikan proiektua etxeak inbiarrian arte,
Ba hori, 4-5 urte. Bueno, Esaten nuen, venga, vamos a por los 10 años, a ver. Cimientos sólidos, denbora pasadi. Erori izan zubia ezela. Ba, hostia. Esaten nuen, igual emate dute premio bat, hola, Europako premio egitako bat. Hor premio dichón, de aguantar con el puente roto. Con el puente rojo ese. Con el puente rojo y roto, más tiempo. Hori aguanto y me dego la subilla, hola, xisco. Beretortzatzu beste herriko altzolakoak, orain dabiltza hor, tren geltokian gatik, burukan eta... Orkisto nazio. Jo, ez dakizien bat urte eta, inakuk urte gehiago, puentia apurtuta. No, por culo. Urte gehiago etxeta asatuak ingabe. Ba. Porque proiektu hori, la hostia, hostira janakau, pasan ordua. Ba, oain sorte hoengo, baina ber noiz amaitze dituten. Ni ja nahi fiatzen. Apuntauta gauz, eta suertia elmagautu gauko da, baina. Bueno, nola amendiko goi urteta ingoian, ba, bueno, amende kanpinen dago, emango izu bitartian, hor... Bestela poli gainean, hor teniseko pista onduan, errubera barruan, odoa jarrita, crossfiteko errubera handioi badia, hor barruan losakua gota eta errat. Ba, hori egizagoia atikoentzat, bestiak lurrian. Hostia. Atikos en rueda grande. Joder, suertia. Bai. Ez, baina, joder, katxondeko. Eta bueno, ez dakit gauza txarro ezela, sosegio tutzen zaizu, hola, misterioso danse hoze. Misterio, baina, etxega dizarra, baina igual etorrelik, ez dakit. Agero igual, badazkago ere gauzak destakatzeko ezela, adibidez, hori fardau imiara, ondartzako murala, hor, neska hori olatu hartzen dana, 28.000 euro, orain dutako mural guapo hori. Bai, guapua. Dana fardatzen dugu, behitu ze mural, oza, zatozitzi hartik handeu gara, eta herrira sartu, eta ze politxa, hor, Hotel Miramar zaban lekuan hor bota dute, ba. TripAdvisor horren seguro, holako zeze, komentarioak ongoitu, pedazo mural. Bai. No he llegado a entrar al pueblo, he visto el mural y me he parado ahí. Me quedaba alucinado, baina hor dago parkina, solo residentes, baina... Claro, parkin sarrean ez du jartzen solo residentes, eta mundu guztia sartzea, kartela ikusi, atea, eta jendia hor pasien hiltzea, eta hor, ez da opizka eta arrizkotxua zona hori. Eta horretik buelta matik, Hor sartzea, izkaumu arte, eta marcha atrás. Baina, eta behar zen marcha atrás, eta baina hor pivotia hoz, jendia igual torotikan geizten, da... Umian patinetan... Da, zona pizka peligrosua. Bai. Eta hor, aurrera jarraitzen badezu, hor dazkazu eskoierako katuak. Hori ere ez da kasu da sinerritan. Derbente zuaz, eta katua, kriston bildur gutxikin da. Garfil ere bada, fijaunez. Hor bat naranja handi bat, Garfil. Hori, gero ez da potoluzio, da zagai. Osea, jendiak xapi elkartea, nola dia, hor janari emati. Hor, jutezea igual, txakurra egin da. Txakurra zaun kaimiariaren txakurra alde ditu, porque katuia kabeia. Hor, mafia. Jode. Leheno izan zan, bordatxo neoten zian katu pilua eta, baina bak, oso gertau zan. Chino. Segarri zuten. El buen chino. Restaurante chino. Pollo agridulce. Bai, de repente... Cerdo agridulce. Pato a la hogan, eta de repente katu baten hanka hor. Y bigotia, hau zer de... Este pato era peludo. No tenía plumas. Hostia. Una garra era. Bai, eta gero itxin zuten. Jende guztia pasakin zeba. Claro, ya katu, bordatxoko katu, benetako katu hori estingitu zanean, ospa besterri batera. Hori nola, Gato Montes, hori badio, Iberiko, iguala, amengua kauzien. Hor txinoa juten badia. A tomar por culo, arrasan. Afrikara juten badia, elefantia, rinozirontia, eta dana. Eta putxeruan ez baldin bazartzen, putxera hundio, eraman. Gero, hor, lehen esan du, kioskua ere, hor kalbeton, sumardia eta hori dana, politxa da gure Alameda eta... Hori etzio inune, Kiosko, Alameda... Bale, gutxitan ikusiko zu, Porque juteiz, zautzen etziok. Horzio Parque Los Patos... Patos, beste litro egiten zian leku hori, bai. Baina ezin dezapaldu. Belarra. Belarra ezin dezapaldu. Donostine bulebarra ziok, ezin de belarra zapaldu. Bai. Elgoi barren, etziok. Belarra zapaltzeik. Eta baina izatea, larun batan eta txixalekua. Bai, gabetan. Ordu batetik aurre zabaldu itia. Larun gauetan eta sanroketan eta txixa alde zuin, orko zuaitzetan da, hor abonua botatezu, erra. Suerte pixkatekin, txakurkakan bat ozbaldin bai zapaltzen, jatzei zuaitzea, eta vuelta. Bai. Baina hor, preparutazio, porque etziok, farolaik. Ez, baina hor peligrosua, errepietikan Alameda pasatzen daun petril berde hori. Ui, kabroia. Traizionerua, porque esatezu, hostia, ezi hau txikia da, arriskua, txikia da. Baina, sola pixka moskortuta... Ordu bilakarte txikila, gehoia altzaitei. Bai. Tak, medio metro parriba. Igual pasatzezu hanka bat, baina, karo, agazu moskorrak ina nahiko agazu hanka pasatzea. Eta bestia, gazaizu erdi atranka eta arrat lurrea.
ikutzi egin lurre hau, nik culo. uskiator pare bat, horra, seto aldea junda. Nik taberna kanpoan euteko nau, eta hola simaz, jorga saliaz nau, eta hor, beitzen ikuste, eta pasako alda, ez da pasako, badijua, eta seto gaina. Seto, bueno, horrek amortio goiteu. Denbora asko ikusi gabe. Noa jondituk aspersoriak? Ez, baduaz. Bai. Txuk ikusi txuz. Leno juten ginean hor, arnatikan sokoara, hor goiziko ziterritan. Misterio sokoa. Beti aspersoriak, pixka gartzen aspersorien aurrian, pixkat aurpeia freskatzeko eta pixkat espailatzeko. Emitiko, me mojau, eta botatzeko gana, eta baina blai inda, goiziko zire ditu. Hobe, esan, mintzat hola gero sokoan, pixkat arnazteko, bestela hori izan. Hostia, misterioa, lakoa del misterio. Hor basikoa misterioa, Eta sartu eta dana keia, kriston esetasuna, arnazteko ja kriston erasuak, argi gutxi. Argia pizte zen, de repente ikuste zen. Jente turbio. Buah, ziertzan, ahora, un mix. El mix de misterio. Goratzea behin, zapatu baten, marea igozanean egon ziela inundazioak, eta sokoa irikita zeban da. Sokoa barrura ura sartzen da, jendia ezin atea eta... Bato beste gehauko zen, blandito. Bai, bueno, hemen fiskat igerian inda, hola fiskat ja deportia inda, zuaz etxea. Hostia, karramarro bat. Bueno, igual karramarro txipiro imatibiliko, zara, Bai, txipiro ya bixe. Soltando tinta. Eta bueno, gero azkagu festa egunak eta, hori, soroferia, Euskal Jaia, Debarne eguna, no, San Rokieak. San Rokietan ez gazartuko, porque ingo du programa bat, berezia, San Rokie. Eta debako jende berezia. Dano gezautzen ingun. Danetizio, baina... Tipo gente selecta? Bai. Bueno, igual aipamen batzuk, hola, pintzela batzuk aldien. Mitiko bere izena vale, zuk esatzen zu jendia dana ezaguna, ez izenan gatik. A ver, hai bideon bat esango dugu, gure laguna, ezaguna, Julen badiola. Batzu txikillo, Bai, barako jendia da, claro, ja oitu za bizitza guztia motian gatik, eta gero benetan galdezu izena, eta jendiak ez dakit. Hostia, ez dakit izena. Eta mitio hortzio, komodin. Iñaki el del poli, tal. Bai, hori izatea, bai. Eta desagertu zen, uste eta aipamen bat ingandura beste podcast bastian, gaieguen eguna. Hor esan gendunean, azten zela joran ateatzen eta gaieguen eguna desagertu inda. Berbena desagertu inditu, gor kamioa jartu ziren. Bai, hori biltzan, baila eta baila, hor lehenko fila beti. Bobeda. Hori da. Mitiko historiko. Bai, bere una guan, porque bea gaiegua, eso, bai. Bai, hola, elduta, tak. Rey la fiesta. Sea, hola arrua, bai. Hor, plater txikia €10, ertaina 30, eta platera hundia 120, hola. 120, hola garrua, tentakulo batetik bestea, bat geixo, baina presioa, Bizka patata eta hogia jarri, eta €130. Kamioian diesela eta pauin, berda, gor, taka. Eta ez du, bai. Bertan egotia, bai. Bai. Hoi nola izatea... Ocupación de vía pública nola. Esparrua pau eta udaritxiari, eta gero hori, Ui, barrakeruak iguala. Barrakeruak iguala, zen bat aldiz, autotxoketak guai, esan, tú te estás forrando, tal, ez da gizema fitxa, tengo que pagar aquí el alojamiento, gutxi patute, hori mundu guztia. El alojamiento te habrá subido lo que sea, pero a mí me has triplicado el precio, dices, me cago en Dios. Eta gero afaltzeko egunero lomokezua, txosnan, ez da importante, amparokoak etxurreian albuan, bestia, eta, bueno, gauza honazko azkau, deban, eta... Osea, jendia eta zitziten, jende kurizua da, poteadore asko dazkau, horrek amintia jartzeik egunien. Bai, baina galtzen nahi da, Hori, betiko poteatzaile mitiko kuarria hori, ja desagertzen nahi da. Hori gauza hona, porque amintia jartzei, hola... Unien ziarrei jende ikuste, boimintua... Orain bai, ustaian, jagauz ustaia erdialdian, bukaera aldian, baina debak dakan gauza on bat, otxar bat, da udan, kriston ambientia dao, eguraldi ona, bai, ez da, pintxo potian jende pilua, ostegun ostiral larun bat, jende pilua kalian, ja gero, amaitzen da, eta hau realiadia, amaitzen da uda, eta neguan, miau, atzaldeko zazpitatik aurrea, ez da inor kalian, hotzaiteu, negozioetan ez da inor sartzen, horatik handa hain zaila deba negozio bat iriki eta urtietan mantentzia. Zeba, porque azteko lokala ez bada zuria, horrendu behar dezu alokairu bat nahiko altua, eta gero, bai, udan, bai, igual kriston kajak ingoituzu, baina gero aguanta,
negu guztia Itxas gainen hori sortzia, pasatzako. itxas gain, ondargai, eta denderi, eta taberneria, bai. Taberna general. Taberna asko dauz, aguantatze dutela, ja taberna behin alako, eta ez dutelako alokairuikan pagatzen. Eta saltzutenakin nahiko amateie soldata batzuk ateatzeko, baina hori bestela. sartu berko bazinan alokairu baten, ez da erresa deban, zenbat aldiz ikusitugu erropa dendak eta barra iriki, 2 urte, 3 urtein, da itxi. Hori da zindalako aguantamengo ritmoa, uda mai jendi abil, nian eguan, eta asko dia, gaztu berdina pau berrituzu, eta ez da inor sartzen. Eta hori zen eginean, hortze gau, la Mariano. Aguanta. La Mariano irikita da. Es que eso, es la hostia. Hor calzados la Mariano, hor txanklitak ere badauz. Zapa. Zapatillak, bai. Iso aguanta tiruz ikarretas, Oie, que sin dia, itxi. Ez. Lizaso ere... Oie, subentzio ekiko, itxingo jo, itxi ezin dezu, itxi da hartu, tal. Ja, Lizason zain zuten, hankasartzia. Hor, gaineko txerriak egin zuten. Ostia, noa junde txerri hori, misterioa. Eta noa junde, igual zea, bazar txinokuek. Cerdo agridulce, eta venga, ya estaba zela... Recuerdo. Esa era mongo de Lizasoko txerria. Txerria. Hori, ostia, hori la hostia zan, txerri hori. Oiek onak, Lizasok, dakizu beti irikita moela. Esa, irikitute goizeko lauretan edo, eta goizeko ordu batak arteo irikita da. Bai. Horan, bueno, emateizu zerbitzu agota bat, agota bi ordekua. Hori ere lamiko guena da, ez? Pakistaniena. Hor erdiban egun. Ez da, Irfan eta zibilizian lehen, kebapian lanian. Irfan horre otek laguntzen da. Bai, dana launa dia. Hor kooperatibaek. Hori kooperatiba... Seguro, Zehose, monopolian bezala, poliki badi joaz. Leno ere bestiena sana, bastian eta leno ere oruto iguala zeskan. Bai, hori bai. 365 días al año. Realekua. Zein. Jubilau zan, ja. Lizaso? Mitiko Lizaso? Bai, bea. Lizaso? Baina ez da, izena ez ditortzen. Javi ez, bestia. Eldua. Ez egit, eneko akordatzen. Lizaso, mitiko Lizaso. Bai, alen ere horretegi berdina zazkan. Bai. Eta hauek hori ere da dutera, bueno. Hau, poliki aurrea jungituk, eta azkenez, Daltone hori itxitaz jok, hori ere hartuko je. Dalton? Bai. Orain itxita da, no? Hor fruteria bate hontzan, baina... Etzan, abuena, beste batzuna zan. Bueno, eske fruteriak ere alotonto... Deban, pillas. Jode, dao Gipuzkoanoko hori... Rosa bizitza guztiko arain leku aldaketa intzuen. Plaza Sarrian beste bat. Plazarreko txarona, eta bestia pakistaniena, hor eroskion duan. Eta gero aparte, Lizason ere kasu... Bai, eta goian ez zehongo, ez? Oleno. Segora bera, no? Kobiranen, bai. Eta gero aparte eroskin eta dian eta ere fruta bat. Zeban, fruta asko konsumitzea, Arategiak bat, Arategia, bai, gaina aragi harrakin, Eta guk ez dio asko frekuntatzen, baina... Osea, pelukeiak? Ez, gurekin kaja asko ez dut egite baina. Pelukeriak ere, ojo, cuidao, Ojo, eta baina espantzioan ziok, porque besto atirikile. Bai, plazan, la Mariano duan. Fekir, nola, hola izena raro. Fekir beti sekua, izan. Igual semia. Baina, iriki zuen bat koskaparian, eta gero segidan hau iriki dute. Hor, zabe, bi. Gero, mitiko Iea, beste bat. Patri, beste bat, lau. Gero, maizpekua. Maizpekua, post. BBV aurrian. Daltonen albuan, beste bat, 6. Beste baten bat izan. Bai, eta uste urgain onduan ere bat badala hortika, no? Bai, hor beste sozizio, ez? Zazpi? Hostia, zazpi. Gurekin negozioa ez dut egiten, baina... Baten jun behar diet. Bai. Aloloko. Piaztes lako y atizerra ingabe, eta... Córtame las puntas, o... Haz lo que puedas, chaval. Así lo de siempre, pasa la maquinilla, ¿no? Correcto. No, si quieres darme el tite y hazme unos rizos, gilipollas. Es que... Zein berde ba. Eta tabernak ere ugari, Leban... Ibiltzan jende gutxiantzako, tabernak asko dauz. Ez que hoi de negozio, beste ikazin dekiriki. Baina... Restaurantziak... Negudakaun pena zein da. Zein? Masi. Hostia, Masi. Masi itxizuten, eta hori zan. Justo, kale guztia rapatzen zuan ambiente hona zakan da. Hor, kaixako bankuan ere alzian eseri. Kalian zutikan, kriston, jendetza, eta triste somatza. Gehi bat festan eta hola. Gero realan partidua ikusteko ere ona. Horritek, poteua Alvarezen, hor Plaza Sarrian, eta juteiz irixaldea, eta esate, me falta algo. Claro, me falta mucho. Me falta esa parada. Zaon beti hor banda, erdian, bai. Da, onduan dana jendetza. Eta juteza eta beti utza kale hori, tio.
Karrituare horrela atzeko, altagozakin, tokiona. Bai. Gero, goiko bizilagunak paki hartuko zuten kristona. Hori bai. Baina, behik ere nahiko lan indakoa dira, Hor dana ez da... Pilita, tutxo eta Hor ez aldi txurire, bai. dana bota behar etxia goikua, hotela iteko. Ni banagian, Miau. Esan bai. Bota ingo ditugu etxiak eta amasi itxi behar dute eta ez dakizeta. Casas tasadas, 10 años. Baina, jode. Edificio de la Masi, 25 años, hasta que hagan algo. Bai, igual gutxi gora bera, etxe hori eroriko da. Hori fatxada, etxe eta zaua gatatzen dira, no? Igual gotan marrurte barru, más o menos. Izan laike. Bai, sorteu hain, baina gero sorteu haitetik escritura gatea arte eta ez dakizeta. Esan diona, tienda campaña del Decathlon, de estos de o airea bota eta monta bititu. Bueno, oiek aldi duzu alkilau, baina merkiotak gozatu. Bai. Ondo zai. Eta hoxe, bueno, deman ikusi zue, gauza unasko azkau, txarrak... Orain ere zea dakau, tanatorioa. No jodas. Ierri berriakin. Tanatorio ere gede? Tanatorioa da, ierri hor, kanpo futbol gainean, induten ierrian, tanatorioa daka gainean. No jodas. Ez entera, bala. Nitxakin? Jode. Tanik hortan itea lana eta ez dira entera. Gaina, ez teguen inoiz propaganda. Hor, Ierrietan, hor jartzea plakak. Oita, lapidak, plakak. Marmoleria Bergaresa. Oie, kona ditu, Oso ona, gaina Jonti Ieria dugu bertako jefia, o jefia izango dana. Izan laike, izango da. Ba hori, bailmakazue hildako bat etxian, sukaldeko edo komuneko zeak aldo berbadia. Bai, sukaldia eta komuneko entzimera aldo berbaituzue, eta baita... kanposatun dan, o baserrian beste estela txiki bat jarri nahi baldin badizue, hori deitu, Marmoleria Bergaresa eta okerkaleko tasa ematen baldin badizue, agian igual 5% deskuentu bat izango zuen. Okerkaleko tasa ondo da, Bai. Pare bat kolak abartu ditut bertan da. Ondo, ez? Ondo. Irratxaioko guztu, osa bai, gogu hartzen. inspira bitezea, de repente, igual hartzezu kafesnia. Tengo tema. Goizian zauzlo, eta okerkaleko, bueno, ez da. Bai, tasa normala da, baina hor, okerkal irratia da, eta gure loguak, orduan ja, goraka asartezatzu, hola, odoletikan da, gaur inspirauta, gaur zea, misterioen ontziko kapitulo berri bat grauko du. Traba bat hartu, papela, berde, boligrafo indana preparatzeko. Bai, ondo. Imagina, zinek erosten badu, igual animatzea, jende gehiago. Programa bat o podcast bat itea. Animatu, hemen, baten bat, jendia saioke invitatzen honea programa, baina ez. Bai, igual hemendik aurrea hasiko, noizia meinola invitaus especiales. Eta igual jendia, lotza bitea honea gurekin etortzia, hemen lotza zero, hemen ez dakau lotza, hemen bizitzari buruz eta gauza naturari buruz itzin berdeu. Baten baldin badola, llamaden direktore inlaike. Baina, beti izatea hemen presentzialki bat abestien aurpeia ikusteko eta parre atzu botatzeko dintzat. Hasiera kaskua jarri eta parrezaztea ditu eta... Bai, eski tximbala entzute egunean ja gora etortze da. Personajia, sartzek eta... Bai, entzuliak ezin dute ikusi, baina hemen botatzen dugun dantzak eta perreioak eta... Impresionante. Mundiala dira, bieke. Bai, hori harra izan dira. Eta bueno, nik uste besterik gabe, hola, oportatik anbueltako saio berezia hau, bertan bera lako dula. Ba, eta izan leke esan bezala, igual, urrenguan zengo deu San Rokien hau... Ez da, pentsauko deu. Dana pistak ezin dira. Hori izte programa txarra baten hartzeko, San Rokietakoa? Artista asko hauz deban. San Rokietan asko aprobetxatze dugu, juerban da. Ikusiko, bueno. Ba, esan dagoa, berri ze bueltan geha, eta espero kontinuidade pixka demango jo asuntua, jola motorra berotzeko San Roke bizperan, da... Oitek, eta ondo zei, da izan utxe. Okerkale irratia.